Bueno, ge aurrakiat egin duenean esan gertu, bueno, dakago bi esparru hemen, da etekin bat atara behar dugu. Bat izan zen, ba, bueno, gobeko partie, bueno, ikusten gendu zabor tegi bat sala, eta genuen eman, ba, jo, zozer, bizitasune ez. Eta hor, jugarana bilatzen izan da, ba, bueno, gehien bat, ba, esparru bat, bai, bai bientzako, bai personien nagusientzako, eta batez ere bebait ere, kontaktu bat dukitxea errekarekin, eman dugu kriston garrantzia errekari da nahi gendun ba, parte bat egin, baina errekaren hurbiltasuna sentitzeko, ez? Eta gero, ba, parte bebai, ba, bueno, bai, Camino Santiago dela eta jente pilo bat pasatzen da, hor, eta azken fina, ba, eurek ere, hortik, ozea, oso onde, etorriko zatzea aier dugu. Hori da, parkearen helburua. Gero beste helburua zen, jo, behar gendun zerbait, kultura, eske, kultura da, azken fina, herri bat entzak ematen duena aurrera kotasun bat. Mundu guztian ere, kultura inbertitzen duena izaten dira aurrek. Dago gure esparru txikian, txikian, uke gendun hemen leku bat, esan gendu, jo, ba, bueno, zaitik ez dugu itxen biblioteka bat, azken finean, ba, bera izan behar dela guretzat, kontaktu da, da, bueno, mundua da kasu, azken finean, biblioteka baten mundu guztia da kasu, horrez? Bueno, lortu dugu bebai Eusko Jaurlaritzan sarean sartzia, horre nahi du esan, Elkarte Autonomoko biblioteka guztiekin sarean gaudela, eta horrek nahi du esan, ba, zuke adibidez, ez baduzu bilatzen hemen liburu bat, ba, bueno, mendik eskaera bat itxen duzu, eta nekartzen duzute, da, bandan, ez. Azken fina, bueno, nahi duena, gehiu jakin ez dakit zer, ba, udaletxe pasatu lekela. Hemen egongo da, tarjetatxo bat danok, nahi duenak, doan da, ozera, etortzen zaretenok. Goizoko beratzitik, gabeko beratzik arte, zabaltzen duzu horrekin, eta da kasu hor zuretako, nahi dezun esparru bat.